Ezinak izan ginen, izari askorra zeruan, maite genuena egiten, bihuztu ginen gau bakoitzean. Argiak itzal izan arren, sua mantentzen ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo dugu eztanda. Azken bi urtietako mugak alde batera itxi eta joan dan goaztenian, abenduaren 7an, Eineben estanda Durangoko azokaren 57. edizioak. Eta beste urte batez, asko eta askotarikoak izan dira, hemen euren sorkuntza lanak aurkeztu dituzten Debago jendarrak. Oroitzen, zer ziren, aurgineneko udak, izozki urdina artean. Argiak eskuan, mamuaren etxe. Bueno, sentsazio ikaragarri ez dakit desberdin bat, ez? Inoiz ez naiz egon beste alde horretan, ez? Beti liburuak ikusten eta mugan beste aldean dago, ez? Idazleekin eta egileekin eta, bueno, gustora eta sekulako aberastasuna da niretako. Txamarra liburu honek nitik asko daukan, itasunetik idatzita dago, ume baten pentsamenduan kokatuta dago historia, eta historia honek memoriaren, haurtxaroko memoriaren hutsuneak betetzen saiatzen da. Hor gertaera latz bat egon zen, eta da nola aurre egiten diozun bizitzan gertaera hoiei eta nola bilatzen duzun indarra aurrera jarraitzeko. Hori izango litzake gutxi gora bera gaia ero asmoa, ez? Izurritearen urtean kokatuta dau, 2020 urtean, eta nik uste dut dano pasau gendun txarto, baina gaztiek bereziki, ez da, edade horretan, bapatian, ez dakit, etxian gaztiek gauta, ezin urten, ezin bizitza gozatu, eta gogorra izen zen danontzako, baina bereziki eurendako, bai? Eta orduan hori izen zen pixka eta abia puntu, eta orduan ez du inguru horretan edo, esan daigun, barri txiki baten, gazte kuadrilla batek erabakitzen dau festa klandestino bat antolatzi, eta hasi oso ondo hasten da, festa asko bezala, eta bukatu oso gaizki, festa batzuk bezala. Eta bueno, kontu da, persona bat agertzen dela hilde, eta gero hortik aurrera kuestionua da, nor izan ote dan, zer gertatu ote da benetan, eta nola bukatu doko dan abentura guzti hori, ez? Baina bai, gazteak protagonista, eta uste dut, euren gaiak be tratatzen direla, azkenean zela bizi zen dauen, izurritearen kontu guzti hori, segatik gazteak beti errebelatzen dien errezau, ez da, azkenean inposatutako arau batzun kontra, eta batzuetan bebai, gaztetasunaren, bastakit, txoriburutasun horretatik ero, zelako ondorio latzak etortzen dien batzutan, ez? Bai, horrei dira erraminta nagusiek, euren gustoko liburu bat izateko. Garun paralizia ez dauko etume bat, bera ezin dago batu gauziak, ezin dago mundu honetan hartu gauzak eta jolastu hainbat gauzekin, eta pentsaun hauen ze oparitu beraren dako ama baten gandik, ez?
ez beti arropa edo zerbait materiala, bera lantzeko eta jolasteko berarekin. Eta orduan agertu zen nire esperientziaz, nire munduko barnean zegoena idaztia zala eta ipuinen bidez hartu nauen bide hori. Dago idatzita bi hizkuntzatan. Gure badugu ume batengan, familia bertan bi hizkuntzetan mantendu eta bi hizkuntzetan landu eta jorratu material berdina ume batekin, importantena zala, bai, jakitzen ez dutena, jakitzea zertan ari izan ipuina, eta orduan igual ulertzen basauen erderaz, azaldu dezakete erderaz, baina halaber umia ikus dezake eta irakur dezake euskeraz, ulertuko dau eta azaldu dezaioke bebai eta erakutzi aitonari, ama horri jakitzen ez dauen euskeraz, zelan izaten die hitzak, zelan pasartiak eta hasiko die hor bebai simbiosis bat. Marrazkiak inda bi kolorez, bi kolorez eta zergatik ipuin bat bi kolorez, txuri eta beltzaz. Ze jendia asko ez daki, lehenengo kromatizidadia ume txikietan izaten baitie horiek. Eta inklusibidade munduan, nire garun paralizeko munduetan, ume asko bakarrik ikusten dore, esaten dauena sombraz txineskaz, eta txuriz beltzetaz dare jarritza. Eta oso importantia da, inklusibidadereako. Urte hasieran aurkeztutako da, liburuen prozesua oso azkarra izaten dau da, ja zahartuta dagoela, esango dauke liburua bera. Irakurlea topoko dau, historia basati xamar bat, baina ni uste dut humoretik eta kontauta, orduen ondo pasatzeko novela badala esango dauke, behintzat helburu horrekin idatzita dau. Eta niretako, liburu bat gehiago oso posi nauen liburuan, naizta ez dakit zenbait gauzetan azertau duten edo ez, idazle moduan, baina, hori beste kontua da. Eta idazten oso ondo pasadoten liburua da, oso asko gozadot liburua idazten. Bura ustetxo batzuk mundoz, baina idazle moduen asko gozadot. Bai, tarte batzuk oso divertigarriak iruditzen jatelako, eta nolabait be, albidetu doztelako historia hain muturrekoa da, hain muturrera erunditzu gauzak, nun horri bilina zen gustora hori idazten, muturreko gauza horrek idazten, bai. Azken urtetan egindako lan bidaia edo zelebait lan egonaldien inguruan sortutako testu laburrak dira, batez ere hango esperientzien kontaketak bereziki, Haitin, Pernambucon, Mexikon, Ipar Afrikan, hango herrien arteko truke edo estrategia kontrabando horren kontakizuna, sortutako minu gogoetak, izan digun mini testuen bilduma badala, ez da? 5 kapitulu dauzkana, 5 herrialde desberdinetako bizipenak kontatzen ditu. Eta hemen Durangon aurkezteak zuretzat, ze suposatzen dago? Durango da, betikoa, ez da? Paseo Bierreko zerbait alde batetik, hemen gozolamen hau. Eta, nik uste dut importantiena dela, aurkezpenin esan duguna, ez? Hizkuntza lankidetza hau, jada 15 bat urte egingo ditun bide bat, ez? Herrixen arteko kontrabando bat, ez? Herrixen arteko esperientzia eta estrategia kontrabando bat. Eta liburu honekin nahi izan duguna besteak beste kontrabando hori horren mamina kontau pixkat, ez? Ez gaitzala aberaztu bakarrik gu pertsonalki, ze ikaragarri aberazten daitu, ez? Lan honek eta harreman honek. Baina hori ikasten duguna, ikusten duguna eta egiten duguna pixka sozializatzea eta euskal komunitatea izan dezala nazioarteko leiho horren berri, ez da. Ezin da zure fantasia erotikoa edo etrika. Ni txortan egiterekin ja posible, verdad?
Ze horrekin ja pozik. Eta ia hormona menestra honekin ez dut deskartatzen bisexuala egitea. Txika, bueno, ez problema. Ze abaniko bat irekitzen da, bitu zenbat aukera. Bueno, kilimaterioa ikuskizun berri hau gaur estrenatu duguna eta gero bigarren pasea izango duguna. Badator, bere oinarria da gidoi batekin nuena, klimaxetik eta klimateriora eta buelta, komedialdian aurkeztu nintzen eta irabazi nuen monologo horrekin. Orden, ni bakarrizketak egite denean horrekin egiten dut. Baina gero, Jan Epereak proposatu zidan bertzotara ere eramatea eta disiplina biak ustartzea. Eta azkenean, kuadria esatu dugu. Laukote ederra, ez da? Bai, ederra askoa, bai. Ikusi dugu, zeube kontoso ondo pasatzen duzuela, bai, agertokixan, eta bestaldian egon garen ope, irribarre edo barre bat baino gehiago, Zuek irribarre eta barre egin baldin baduzue, hori da gure helburua. Azkenien bakarrizketak eta umoretsuak direnean, eta baita bertsoak ere kasu honetan umoretsuak direnean, eragin nahi duguna barrea da. Ze oso erreza da negarra eragitea, ez da? Gu sailenera puntatu gara da, barra eragitera. Eta buelta ematea baita eraberien, tabu bilakatu den gai batez, eta hitz egiten ari garen honetan, ez da, klimaterioa, azten dela, ez dakigu noiz, eta maitzen da, ez dakigu noiz. Hau da, baina menopausika titulua ageria lortzen duzunean. Kaitin, honek irakusten du baita disiplinak uztartu baldiala era askotakoak, ez da? Kasu honetan, bakarrizketa bat, teorian oso prestatuta dauen zerbait, bertsolaritzakin, momentuko den zerbaitekin. Momentuko dan zerbaitekin bai, eta eraberian bezango dutut, ez dakit kapaz izango nintzen grabazioak ez dituten, ere ikuskizun guztienak, ez da, bakarrizketak dinote egite ditudanean. Baina seguruna guztietan desberdin egiten dutela. Hau da, improvisazio puntu hori ere, zuzeneko baten ari garenean eta taula gainean ari zarenean, giroak eramaten zaitu, jendeak eramaten zaitu, zeube, segun eta aldartetan zauden, desberdin zaude orduen, inoiz ez da berdina izango. Beraz, bigarren pase hau ere izango da lehen da bizikoa, zuk ikusi dunazunaren, desberdin ere izango da, improvisatuko dugu dana. Bat etorri da eta gainera jende asko kanpoan gelditu da. Bai, importantea bezala, izue, bueno. Espero, egia esan ez genuen espero. Ematen dugu, aizu. Bai. Bai, egia da, Zaro. Bai, ez dakigu ze pasatu den. Laukote eskuartean daukazu ez zuen lan berria, nondinora joango da ero, zer aurreratuko diguzu guri gaurkoan hemen? Bueno, aurtengoan atera dugu diska ez diska. Hau da, diskorik gabeko diskoa, ez da? Eta bertan aurkitu daiteke, QR kode bat, hemen gure 6 abestiak izango daude, entzun daitezke. Eta gero hemen gure abestien letrak komikieran. Oso originala, eta oso polita, gauero umei kantatzeko. Pernangoinek egin ditu ilustrazioak, egin ditu Pernangoinek. Aiba, begira. Eta hemen gauza original bat, esan, ze originala! Bai, claro. Zela okurritu zaizu hori, bai, beitu, kusten duzue, dira paperezko gazkinak. Zetako, hemen barruan dagoen diskoa, jendearekin, lagunekin, maite duzuen jendearekin, konpartitzeko. Bai, ze filosofikoa geratu zaizu. Eta ze bonita. Goazen gorago ekaitzak, barra aurretik azpian, tximistatu moi artetik. Aitak egin beharra bete du, buentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Uteko, ular sendoa beharko du, Ibarti honi zaiteko. Oga ondixea dauko usto danok gentiek hemen Euskal Herrixen ikusi deixen. Donostin nintzien bi paseo, ondikan ez da enez ofizialki estrenau, nik ustot gogue dauela hemen be gentiek ikusi deixen. Ikusmin hori nabaritzen duzue? Bai, inguruko jendiagan, eta jende guztia galdetzen da bernoiz estrenauko dan, eta nik ustot badauela ikusmina. Zeuretzat, geparresti moduan, ze suposatzen dago iratin parte hartzeak, edo ze suposatu dau? Nietzako kriston plazerra, kriston oparixe izen da, olako personaje bat, ikusiko dozu ikusten dozuenien, baina olako personaje bat eskaini izana, olako pelikula baten parte hartu izana, euskeraz izandako pelikula baten, olako ambizio polit batekin indako pelikula baten, eta olako emaitzakin gainera, ez? Enti animauko dugu, ez da? Ikustera estrenatzen danean. Dudabarik. Gainean ikustu dela, zinien ikusi biharreko pelikula bat.
daukan ikusgarritasunagatik eta uste dut merezi dauela zinera joatiak eta sarrera bat ordaintziak pelikula hau ikusteko. Paul Urquijo be hoxe azpimarratu dugu, ezta? Pantailan handitzen ikusteko. Eske alaxe da. Dauz irudi zoragarri batzuk, urtetzen duzu Euskal Herriarekin maiteminduta era bat eta hori oso polita da. Sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen hilo basoak, iratik. Norbaitek azken atxamatu. Ez dut ipuinetan sinesten. Ahantzien izena eta ezen oiz berriz aipa. Nik oso garbi neukan, ez nitzala jungo. Zela ernek isen. Bueno, saiatu izan garena da, ondala gaurko ikuspuntutik atzera begiratuta, ondala 30 urte Bergaran gutxienez bizi izan genduen movimentu horren islada saiatu gara, elkarrizketa batzuekin lotuta eta artxiboko irudiekin lotuta, han gertatu izan zan horren, islada saiatu izan gara horietaratzen. Dokumentala hori itzen bebai, guk gure ikusten balin badozue, agertzen da zela intsumizioak lortu zaben derrigorrezko soldauzkaren abolizioa hori guk aipatzen dugu, baina hau pasa eta gero abokatu batzukin egon da gero, esan ziguten, bai Espainiako gobernuak ez zuela hori abolitu, baizik eta suspentsuan utzi zuela. Gaur egun Europan dagoen egoera lotuta, pixkat adi egon behar gara, agian gure gaztetxoei eta igual gu reserva eta nagusiagoak garen hoi, igual berriz aktibatzen gaituzte, armak hartzeko eta soldazkoa sartzeko, ez? 50 lagunen arteko lana izan zela, auzolan bat, 2021 garran urtean egin genduna, eta dokumentalaz aparte, erakusketa potolo bat izan zen, mai inguruak, eta urte oso bateko lana izan zen, eta hauek lagunak etorria, pixkat sustatzera, ero bintzat apoio hori pixkat emotera, ez? Eta zinea betetzera ere bai. Udaletxea gaztetxeak entzia gurozko. Ze? Gaztetxeak kendu? Bi aste besterik ez dira falta. Basoiaz, ez duzu eze behin behar. Por kula hartzera hori. Gata itxoin! Apeti dauzeo zeiteko. Oñati dinako pelikula bat, Oñatiko gaztetxean urte hurrenen bueltan, baina Durangon irakutziko dana. Pentsakin zebein, onaino helduko zala edo? Gure helburua izan pikin bat Oñati indako ikia pelikulia azkenean Oñatiko gaztetxe mugimenduan inguruan doia, 40 urte bete da Oñatiko gaztetxe mugimenduak, eta pikin bat zan Oñatiko egondian gaztetxe, okupazio eta gaztetxekide danendako eskertza bat eta opari bat, ez? Orduan egisa da Oñati arrondako dala gehixen interesantia pelikula hau, baina gura gotzan baita Euskal Herria zabalketia, uste du Euskal Herriko edozein txokotan dauz gaztetxiak eta uste du edozein herritan pasauleken zehose dala, desalojo bat, eta gaztetxiak lekudanetan dauzenez, bere garrantzia emutia, eta orduan Euskal Herrian dako interesantia danez, erabaki gaben Durangoko azokara kartia. Eta Durangon, hori ez, irudixen ikusentzunezkoen gunean parte hartzen, hori be kultura dalako, ez da nola bai? Hori da, bai, irudienean, hemen, daku kriston aukeria, zine areto baten, botateko, bertako baliabideekin, gube hemen teknikoki xantik hartu dabelako kriston lana, eta triggerrek bai, eta balako zeixo injako lan bat, eta, merezi dauen lekuan botatia be, olako kalidade honian botatia, merezi ben. Eta ikusten da, interesa bintza piztu dagoela, Jo, kolia beteta hau, gu oso pozik horrekin, eta jentiari guztain xoko. Bueltatxua emutea, erosiote liburu bat, hastian irratizan entzun duten eleberri bati interesantia pentsa eta topau dut, erosiot, eta gero nien neuk maketatako libururen bat ikusi dut, eta guzti izan, urtero natortzen. Ikusi nioiken da? Bai. Beti ordenagailuen ikusten duzu eta gero fizikoki liburua eskutan eukitea politia da, eta gero jente ezagun asko ikusten duzu, eta itzortu politia da Durango kaneretan. Giroa zela ikusi duzu? Hotza, atiak zabalik dauzelako, baina giro oso polita. Hotza esanguro temperaturiatik, gero ikusten da jentia gogotxo duela, eta 2 urteko geldialdi izan ostean berriro berrekuperaitea
guretzat, konsumitzaileentzat, baina eurentzat artistantzat, eta idazleantzat nik uste oso interesantia dela. Hemen etorri da lagunak ona eta hoxe, musika disko batzuk erosi, giru apur bat begiratu eta egiz esan giro oso nago, Asko ikusi duzun, gutxi ikusi duzun, ze espero zebe? Badago jentia, ez dakit, igual etorte zain orduan arabera jente gehiago edo gutxi goten da orduan, ez dakit gu etorri gainean nahiko jente badago. Urteetan, aurreko urtean adibidez txandak eta eskatu behar izan zian da, etorri zinean edo ez? Bai, zaiaketan nahi zuzero etorten. Zengua, hobeto. Bai, zen nodea dauzen begiratu apur bat eta erosketatzuk inda. Zuek jakin baliki edo? Diskoak, geixen bat diskoak. Bai, bastante denporatxo gehiazia bueltak azokan, eta bai, erosit izaren minilua eta liburu bat, genero nazmendua dekitan bat. Zela ikusi duzu azoka, 2 urte berezizak izan dira, azken hau normaltasunen seinal izan da? Movimentu asko ikusiak izan, bai, liburuan aldian, bai, musikaldean igual, zanburroa edo, baina liburuan be jente asko erosten, liburu ezberdinak erosten, eta movimentu pila bat ikusia bai izan. Egon zara eszenatokian, egon zara plateruenan, egongo zara irudienean Amari filman soinu banda moduan? Bai, hori da, atzo Ibai Etxebarriak ineukin hauen saioa hotxenean, gaur Mari filman estreinaldira erogoiez, gero atzo atzalien eukin hauen bai horrelako eskola baten antzerki musikatu bat, eta bueno, bai, atzera eta aurrera. Zela bizi da hori? Ondo, gustora, apur bat igual estres puntua, baina bueno, gero behin pasautakoen ondo. Horrek irakusten dago, gauza askotan zabitzela baita, ezta? Bai, bueno, muturra gauza askotan sartuta eta hola ibili behar. Zela bizi da hola azoka? Ez dakit, ondo, ez dakit, bai, jente asko ikustea pasaran, ez dakit, segunda ze estanetan zazen, igual jentea gixo beratuko, egisa gurien, bueno, puskat, txikina begarela eta, bueno, fanetorri zen ez da biela holan, ez da hitz. Ez da izenik esango, baina, bueno, ez da batzun lain, baina, bueno, ondo. Sin más, arpei barrixek ezautu, aspaldiko zeunak ikusi eta ondo. Animalik ez zuten gizakiak, izal eta itzalik gabeak, zukutuko dizkizute barruak, zurea jada beraiena, azaltzen doa garesti, saltzen da merkatu zuria, sormenaren sekretua, maksimizatu beste odolegarri. Oin hemen estania, baina goizian, guardixan, kontzertu emoten plateruenan, zela joan da? Ondo, eskertute gauz etorrian jenteanakin, girua berue izan da, kanpuen hotza basauen be, argixak lagunduta eta musikia sendo, gustora, gu ondo pasatu behintzat, tedia aurkezten. Tedia aurkezten izan bezuek, ontxela betik urten barri dauen lanakin zatu zai, oasia zuen bigarren lana, ezta? Bai, bigarren lana da, eta, bueno, posigaz, eta, bueno, gogotxu aurkezteko eta kaleratzeko. Oasia, zuen bigarrena, dantzatu madarikatuokekin alderatuta, ze topauko dugu hemen? Ide berdinetik, zeu ze barrixa? Erdixan pandemia pasau da, eta dana moduen pandemiak dena zela aldatu dauen, auki ditugu pare bat urte, egon garela bostok ordenadore paregien, orduan CD honek daukena da, daun honek arpena, eta dana elektronika geixau dau, soinutxo geixau entzuteko denporia beha auki dau, eta osatu hau dauela esango geunke. Hemen, azokan, arratzaldean hemen egon zai, zela doia bertakoa, jentia badabil, galdetzen dau, erosten dau?
oso ondo, ez? Batzuk saldu dugu, eixe da, nik uste jentia ze aurre ikuspenekin datorren, baina gu bakigu bosteko laguntalde bat garela, orduan gure proiektu erosten dagoen edonokin eskertute gauz, eta bat salduta posik, eta bi posi xau, eta gehi xau doiet, hasi que posi gauz. Plaza Ederra da, jende pila bat etorri da, eta ondo. Goizu badakotzu ja eskarmentu, ez da Durangon? Bai, bueno, gu beste taldiak egin xeon Estonerrekin 2019 izan ukigeben aukera hemen joteko, hor karpa baten egitesan orduan, eta aurten beste esperientzia antzeakoa, baina leku desberdinen, ondo. Justo da kontzertuak egin? Bai, egia esan, bai, da, hoxe, ordu erdi talde bakoitzak, eta askarrian berreko kontzertua, baina oso guztua, bai. Hori baten horrek derrigortuko du, baita ez da emutera ordu erdi horretan. Bai, hori da, eta gaina olako giruakin, gorputza ondiope, movimentua esaketan dago, baina, behin hasitia ja hartzen da martxia. Egia taldeak hemen bere lehenengo lana erregaia izenekoa aurkeztu dau. Ez da ontxe argitaratutako lan bat, ja badako bere denporatxua. Zela joan da oin arte eta Durangora, ze espektatibakin etorri zain? Bai, otsailean argitaratu genuen eta biligea baina arte aurkezten eta kontzertuak eta ematen. Eta espektatibak, guztua, ondo pasa, saltze bada salutakoa ongi etorria, baina ondo pasatzea, gaina hautsenean jotzeko aukera izan dut eta hori aprobetxatzea eta hoxe. Itxasabide bakarra da nire proiekturik personalena, eta itxasabide bakarra da bidai bat, nik kontatzen da nire bidaia, azken 5 urtiotan, bere altu eta bere baju, bere lokatz eta bere naufragio, eta bere argi eta bere ilun, eta bidea kontatzeko erabiltzen ditu kantak, erabiltzen ditut beste emakume batzuen ahotsak, eta erabiltzen ditut beste sortzaile batzuen sorkuntzak. Argazkiak, Iker Gozetegirenak dira argazkiak, Laida Zaprerena da arte zuzendaritza, eta superrarro nahu bilugaren lantaldeaz, nahu superrarro ze da nire proiektua bakarka, baina ez nator bakarrik. Nago urduri bezain, pozik bezain, beldurtuta, bezain ilusionatuta, ez? Ze posible da guztiak izatea, gogoa handia naukon, hasi danean eta ikusi dutenean lepo betetan zokia izugarri unkitu naz, osea, gaine eskain dozta horrek, eta hori oso guai. Gisa da, itxasoa bide bakarra badala intensidade guzti horri gora zarre bat, eta sentitzeari, bizitza intenso nabigatzeari eta naufragatzeari eta doluari aldarri bat. Bidaia luzeko kantuak dira hauek. Habanan jaio eta Euskal Herrian hasi ziren hauetariko batzuk. Tabako, ardo eta kanelaz. Bidaian sortu dira besteak. Edo bidaia bera dira kantuak. Orain, urteak pasa direla, nola eraiki.
Deskontrol B, hementxe, bere disko barrixakin, 57. azokan, zela doia? Bueno, ondo, ezin la kejau, baina, bueno, azkenien vinilua oso zaila saltzea, bai. Eta jende gaztiak ez dakit nun sartu bez vinilua, ez dakit hau nun sartzen da, eta, bueno, barruen dako CD-a, baina azkenien jendiak hartzen dago kartoizko CD hori, baina, bueno, ondo, baina, geure epoka ja pasauta dago, ja. Zarra, ja. Jaratabe, mentxe, eta saltzen, eta gaina disko barritxa ataraten, ez da? Bai, aspaldi ja disko berri atara gara, eta bai, goguakin, eta gustora gauz de diskoakin, da jendian erantzunakin, eta bai, aurrera jarretzeko asmuaz. Hau ez da inoiz tengo, arixa aurrera doi, eta bai, gustora. Hontxe eduki dugu mini kontzertutxo bat, emanaldia, gure aurkezpen diskoana, eta oso guztua goingoz. Jendetza batu da plateruenian, Bai. De hecho, esan digu jendea geltxu dala sartuari, kanpuan. Orduan, pena, emateko horrek, baina bueno, guztua baita harrera oso neuki dagoelako honek, emuten dagoela. Zelako lana kinetorre zai? Zelakoa da disko barrixa? Behitxu, gu gatoz uste dut nahiko mundu tradizionaletik, baina aldi berian oin entzuten dugun musika be gaurkoa da. Orduan pixka bat hori uztartuta da, eta evoluzio bat be ikusten da, bai diskoan, eta bai etortzen baldin mazate ikustea gure emanaldia, berdina. Ikusten da nola tradizioa hor dagoen eta oinarri hori dagoen, baina bueno, tekno pixka bat, beste estilo batzuk nola uztartzen ditugu. Eta belaunaldi berrixepe eskertzen dago, ez da, azkenean tradizioan transmisioko bideoa da, gustokoa da, eta hori hemen sumatu duzu estanean. Bai, gainera ikusten dugu hori adin desberdinetako jendia datorrela, orduan igual ikusten duzu jendia tradizionalagoa, beste batzuk agian igual trikitixa mundu hortatik ez datozenak, baina aldi berian gustau zaiena diskoa, eta bueno, hori nik uste dut oso aberasgarria dela guretzako be. Arretar zentzu nahi ditugu, kontatuko dizkiguzunak. Bizitzaz bai dituzu begiak, soinean urteak. Ta kontu kutxonak. Arnaz bakoitzean ikasiak, zuen gezurtegiak, luzatuz jarraitzeko ariak. Kontu zaren gordain, izan nahi dugu kantuetan, ahotsa izan dezazuen, zuen doinuetan. Bukatu da, Durangoko azokan 57. edizioa 58. 2023ko abenduaren 6-ik 10 bitartean izango da. Gogoratu baina, ez dakotzela ordura arte itxain beharrik euskaraz sortutakoak entzun, irakurri edo ikusteko.